emakumea bertan ebatzako batue, joan gure etxea, jendea behar zutela, ikastoletean, hendi martxan zeon irrogeian sortu zen, irakasle doktrinentzeko bat ematen manuela, eta, nolazpetan ez zuten ja, emakume talde horrek eta euskal talde batzuek erabaki zuten euskal eskola bidetik edo joberga nukela eta euskara asko ze ikastola bat izan berko gerukela. Eta orduan jende eske, eta ez dugu titulu hori, eta azeri prestatzen uneak tibiak egin eta egin donostian eta esterinean. Eta gero ikastola sartu ditzakenik enberitzuten, irurogita betzian. Eta orduan zen pilpilean, zen prozesua, oso gero mugitua izan zen. Eta horretan, lakroko garaian geundela eta nozartzen gualdezekiak, eta kantetak, eta gume guztiko horrekorik agarri laguren eta. Baina, gero esan behar da, erreia oso bizko bat duzela. Erreko jendia, ginen familia bezala, eta gurasoak fideak zeuden laguntzen dut izan. Esan behar da, gurasoak inolako segurantzik gabe, beraiek sirizen zutelako, edo euskal nazienako eta sartu zituzeko miak. Eta, zetorren zien, askotan torren zien guardia zibilak, zebatume beritzen eta galdezkatu da. Eta, ez dakiten, baina bugonden, impunidazio, asinu nintzen, ni, beho jone, lau bost bela bazen dut, eta goizen hogei eta bost izango zen. Eta legez kanpokoa zen, hori ikastola? Eta aipatu duzu herritarren babesa eta gurasoen inplikazio handia zela? Etorren laguntzea, eta bilera pila bat egiten ziren, beti antzerden edo gabezen alde baduten, askotan etorten tipo kadikak egitea, pasakiteako gana. Lagun dela eta guraso bat asko implikatzen ziren. Eta Santo Tomasetan, baratzen da, ibiltzen gizela eskian arateetan txaixima batu eta pilatzen genitunean, gurasoak bera ikaziten ziguten, eta ez horreko jendea asko oso giro politzen nik uste. Eta gogoratzen duen, beti ateitxiek egiten. Donden mila aztean, aurrak txeko edo, ez dakizagatik ateitxiek egiten gara. Eta atia jozen zuten, eta guardezen zuten. Eta atazen nuen bat, eta Anderino, gizan bat! Eta beste txikia, valorazioa kastetiko zuten gara, izango zentzun, eta joatzen dena dena. Eta gizona, guardia zibilana. Eta gero, negar sartzen zienien eta belain artean genuen bat, esilarazten zitula gorketiko bian. Azkainean basik duzten, zerteguak. Eta jartzen zen aurreko aldean nola behira, eta negarrezio nahi nola behira jartzen eta en el Huelva podían tocar música zomba y marcha real. Denako lagun dizen. Eta, guk kalian asko dutzen ginen, umeak egin kalian, mendira baten ginen, eta dena naturak egin lotu bat egiten, sortxo bat asko dut egun zen ginen. Arrilla, gazte ditu gure darrak, eta baina mantzen, eta oso bizia zen, irakaskuntza. Eta, gogaratzen ez, horren izan zen lurrikara erna, sumendia hartu zuen, eta gertu zen, eta izorrezko zarraski izatzen duten. Eta jarri zen usten argazkia, remistetakoak eta horrela. Eta mutiko bat, azkarra zen, eta behak esan dituen, guarta, eta zeakin, gura gurenak esaten du, jagoiko egin dula, zeurako gozak, eta beste bat jarri, beste bat esan. Anteriño, eta jagoiko nana, patxintxua da, eta amunak esan gabasi hori zenan, nik ezen nire esan zen. Amuna zen. Eta jagoiko hain hori da patxintxua eman zerrati da, akatu dituen beste gunean. Karpena hundien, Euskal irakaskuntza, nik uste Euskalduna Euskal Eskola behar genuen institutelako, eta herri bakoitzak eskola beharko.
beharrezkoa.